hezkuntzaren jabegabetzeaz pentsatzen edo eztabaidatzen hasi ginean, hasi ginen magisteritza, Donostiako magisteritza eskolan, irakasleen unibertsitate eskolan lanean, eta pentsatzen genuen ezinezkoa izango zala, edo agian oso politia zala, baina ezinezkoa izango zala garatzea, ez? Oso zaila edo oso konplexua, oso komplikatua izango zala, Baina hasi ginen, beldurrez, ez nekilako zer pasatuko zen, eta abia puntua izan zen, pixkat hartu genituen ilusionismo sozialaren printzipioak, eta printzipio horiek berez ez dira printzipioak, baizik eta dira abia puntuak, hasierak. Orduan hasiera horiek dira, ez definitzea, ez erabakitzea aldez aurretik, ze egingo den klasean, edo hezkuntza testuinguruan, baizik eta ikustea, gauza sortzen dihoazen, eta sortzen diren gauzen arabera, komplexutasuna erantzten joatea, o garatzen joatea. Eta orduan, abia puntua izan zen klasean, esatea ez daula programarik irakasgaietan, lanean hasi ginen lehenengo kurtsoan, 3. eta 4. Irakasgai desberdinetan, denak hizkuntzari lotutako irakasgaietan. Eta planteamendua izan zen, egin nahi genuna. Ez naukala ezer, definituta, ez zegoela ezer idatzita, eta egingo genula egin nahi genuna. Hori hasieran nahiko beldurgarria izan zen, ez nekielako, igual dena zuketara joango tezan, baina aukera hori, eta da horregatik da jabe gabetzea, ni naiz irakasle bezala ikasgelaren jabea, eta jabetza hori utzi egiten dut, baina ez dit ematen ikasleei, jabe gabetzea izango da, ez erabiltzea boterea, baizik eta ustea gauza gertatzen horizontalki. Orduan horrek esan nahi du, ekimen desberdinak, ideia desberdinak partekatu genituela, eztabaidatu genituen, ikusi genuen zer egin genuen. Nahi genuena zen, ahozkotasunak lehentasuna izatea idatzizkoaren aurrean, eta partaidetza izatea elementu garrantzitsu bat, batez ere eraikitze kolektiboari begira. Hortik sortu ziren eztabaidetan, ikusi genuen oso banakakotasun erantzeko joera genaukala, eta nahiz eta taldean lan egin, ez genuela egiten lan kolektiboki. Eta orduan joan ginen ikusten nola egin lan kolektiboki, nola eman elkarri laguntza, ez pentsatzea barruraka, baizik eta beti pentsatzea nola dauden gure kideak. Orduan hortik abiatuta, proiektu asko sortu ziren, eskola aldatzeko, biziagoa izateko. Eta hasi ginen, erlazionatzen kurtso baten gertatzen zena, beste kurtsoetan gertatzen ari zenarekin, eta horrela, ez zen izan bakarrik irakasgaiko ikasleen artean zer egiten ere ginen, eta izatea baita ere, beste kurtsoetako ideiak ere trukatzea. Eta gero ideia horiekin oso garrantzitsua izan zen, apurtzea bat etortzearen garrantzia, adostasunaren garrantzi hori apurtzea disentxoaren alde. Horrek esan nahi du, ez dela beharrezkoa ados jartzea, alderantziz. Ados jartzea ez dela oso positiboa, ados jartzeak esan nahi du, azkenean gutxi batzuen nahia betetzea, eta ez denena. Orduan lanean jarri ginen, netzat baita ere oso gauza importantea da ulertzea, dena ez dela pentsatzea, edo ez dela idaztea, edo irakurtzea, edo eztabaidatzea. Jende askorekin edo gauza asko ulertzen ditugu eginez, gauzak eginez eta eginez jendearekin eginez eta jendearekin sentitzea batera. Eta hortikan konturatzen hasi ginean eskolan aldaketak gertatzen ari zirela, baina gertatzen ari diren aldaketak, eta hori abia puntu bat besterik ez da izan, nire ustez, gertatzen hasi diren aldaketak ez dira mugimendu bat sortzeko, edo alderdi sozial bat, edo alderdi politiko bat sortzeko, baizik eta bizitza emateko, edo bizitzen ari gerela sentitzeko formak dira. Hau da, ez daukagu ideologia bat, baizik eta konpartitzen dugu gure pentsamendua, eta horregatik asko eztabaidatu dugu, eta gauza asko trukatu dugu. Ez da planteamendu gutxi bat, ez da zigilo bat, kalitateko zigilo bat, haren jabegabetzean lan egiteak. Baizik eta da,
gure boterea utziz, eta jabe izateari utziz, eta jabe izatea ez bakarrik ondasunaren ikustetik, baita ere jabe izatea kontzientzia izatearen aldetik. Orduan, ez bagera etengabe kontziente, eta ze moduz, eta nola egin duzu, eta beti ebaluatzen ibili ordez, jabegabetzaren ideia da inorez dela hezkuntzaren jabe, eta gainera ez dela ikasten bakarrik kontzientzia izanez. Asko ikasten da, eginez, eta sentituz jendearekin ari gerala gauzak egiten. Eta orduan ere ustez hori da hezkuntzaren jabegabetzaren gauza baliotsuena, ez? Ez izatea, ez eukitzea inor, jakintzaren jabegoa. Jakintza etengabe eraikitzen da, benetan jakintza eraikitzeko kolektiboki eraiki behar da, eta kolektiboki eraikitzeko kultura herrikoietatik ze ikasi handia daukagu, eta ez horrenbeste masa kultura edo erakundek markatzen diguten, edo zientzia arloak markatzen dugun jakintza. Gauza asko dira guk dakizkiguna eta konpartitzen ditugun neurrien hazi egiten direnak, norabide askotan. Orduan igual hitz gutxitan, magisteritzan egiten ari geran ekimenean, ez dugu sortu mugimendu bat, baizik eta egiten ari gera bizitza egotea eskolan, eta orduan nik usten dut sentitu egiten dela. Eskolan sartzen zeranean desberdina dela bizimodua. Eta gutxi gora bera hori da momentuz egiten ari gerana.